Etxera bidea agertu lelopean, elkarbizitzanen eta espetxe politikari dagokionean hasitako aldaketa garrantzitsu honen aldeko bultzada erraldoia irudikatu nahi dugu urriaren 8 honetan, Donostian. Horretarako, egun osoko egitarau zabal eta anitza osatu dugularik. Besteak beste, 11etan emango diogu hasiera egunari, bulebarrean, azken kilometroak egiteko martxa koloretsuarekin. Jarraian, manifestazio alai bat egingo dugu, 12etan, Pio 12 plazatik hasita. Manifestazioari amaiera emateko ekitalditzo bat egingo dugu Ilunben kanpoko aldean, non komunikatua irakurri ondoren, goizaldera arte luzatuko den musika jaialdirako prestatutako txosna eta jateko gunea zabalduko ditugun. Hala, arratsaldeko lehenengo orduan, 3:00 Ilunberen barruan, musika jaialdia hasiko da. Partaide batzuk zehaztu gabe badaude ere, besteak beste musika talde hauen kontzertuaz gozatu ahal izango dugu. Zutagar, Doktor Deseo, Belako, Sea Maiz, Esne Beltza, Dupla, Roten 13 eta Trikidantz. Gune bat egongo da, txikienentzat ere, porrotzekin eta entretenimendurako bestelako jarduera askorekin. Egun borobile izatea nahi dugu, jarduera ugariarekin. Adin guztietarako, giro ona sortuz, eta jateko eta edateko aukera aukiaz. Aldarrikapen eguna izango da beraz, baina baita jaieguna ere.